Jarduketa berri horien bidez, aurrera egingo dugun jasangarritasunean oinarritutako hiri eredua lortzeko bidean, klima aldaketari aurre egiteko premiazko erantzunak eman nahi ditugu. Gizatiarragoa, jasangarriagoa eta erresilenteagoa den hiria lortu nahi dugu, eta horretarako, isurketa gutxiko guneak ezarriko ditugu, deskarbonizazioa bultzatuko dugu, oinezkoen guneak areagotu egingo ditugu, eta bidegorrien sarea hobetu egingo dugu. Bigarren proiektua urteko azken 3 hilekoan hastea aurre ikusten da, eta getxori Bulebar Berdea emango dio, Eduardo Kosterekin duen bideguretzatik Santana ermita dagoen plazaraino, eta handik Ibaigane kaleraino. Proiektu homenen lizitazioa aurrekontua 1.655.000 eurokoa da, eta egiteko epea 6 hilabetekoa. Horrekin, gainera, jarraipena emango zaie Getxon hasitako lanei hirigunean oinezkoentzako eta txirrindularientzako gune sortzeko, eta oinezkoak eta trafiko lasaia batera egoteko plataforma bakarra sortzeko, oinezkoek lehentasuna izan dezaten.